Kantauri itsasoaren eta Pirinioen artean. Badaleku bat paregabea. Bailaraz, mendiz eta bide estuz. Biurgunez eta malda gogorrez betea. 489 mendate eta 242 kilometroko itsas bazterra dituen herria. Joko ezkotu ez betea. Pedalei eragin, eragin eta eragin. Eta gozatzeko. Txirrindularitza maite baduzu, hemen duzu paradisua. 250 kluben indarraz. 11 profesional. Munduko 4 txapeldun. Eta zalerik onenak. Utsik egiten ez dutenak, beti hor daudenak, igoera mitikoan, zein herriko lasterketan. Txirrindulariak non, ikorrian. Barne-barnetik irteten den, sentimendu batek bultzatzen ditu, guztiak animatzera. Azkena, zein aurrena. Aupa, guazen, txapeldun. Bihotzetik ateratzen zaie, odolean daramate, belaunaldiz belaunaldi. Bizikletarekiko pasioa, indartsua, benetakoa, mugiarazten dituena, aldaparik zitalenei, etengabeko euriari, aurre egitera. Eta urtero, dena kolorestatzen duen marea bihurtzen dira. Txapeldunen lorpenak ospatzeko. Eta batez ere, herri bat mugiarazten duen pasioa ospatzeko. Welcome to the Basque Country. Welcome to the Bike Country.